hemen iten nahi garena da informazioa eman, alokabideko etxebizitzetan zertan daramakion alokabide proiektua. Dauzkeu daukeu bizigune eta asap, eta baten berriagoa da, eta bestea ja pixka denbora gehiago darama, eta gehienez jendea ezagutzeko, porque ez dute ezagutzen, duda dauzkate, igual etxebizitza utzik daukate, baina ez dute ezagutzen, eta orduan ez die fiatzen, eta orduan segurtasuna emateko. Hemen egiten nahi geana da, esplikatu, Euskadiko gobernua ziurtatu egiten dizula, hilabetero zure dirua eduki behar dezula, zure etxea ondo egon behar dela, eta desperfekturen bat baldin badago, beraiek egiten die kargo. Orduan hori esplikatzen nahi gehienez. Jendea ez dola ezagutzen eta ezagutzeko, baina bai, egin beharren berrik dauzkeunak erabiltzea. Utzi darela pilo bat, hori da. Bai, asko dare, eta ematen dunez baino gehiago. Jendea ez dolako ezagutzen modu hau, iteko modu hau. Hemen daukeun informazioarekin harremanetan jarri daitezke. Bete egiten dute, bere izenekin, eta gobernua, Euskadiko gobernua, berakin jartzen dira harremanetan, baina baita telefonoz edo web horrian baita. Lehenengo momentuan duda asko. Ez dut ezagutzen, ez dakite zer dan, jende asko ez du ezagutzen. Igual pixka bat zerbait sonatzen dio, baino gehienez ez, baino juten dienen oso pozik eta animatuta ikusten ditut. Porque jendea etortzen da dudakin eta beldurrakin eta dena, baina oso pozik juten da. Nik esplikatzerakoan oso pozik juten die.